Gorko egunean, e, gaur hiru e, lehendakariak egin dako balorazioari buruz, gure balorazio propio egin nahi dugu, beti ere espiritu ere ikitzailea mantenduz, eta nola behitere, beti ere gogoratuz, hamen erronka nazional baten aurrean gaudela, erronka larria dela, eta erronka horri arduraz egin behar zailela horrez. Guk denbora daramagu esaten gauza bere hitzekin definitu behar direla, eta gaur esan da, horrela delako larrialdi egora batean gaudela. Baina hori horrela esan da, esan beharrekoa da ere gure ustez gaur ez direla norri bererik hartu. Eta ez direla nola e, larrialdi egoera horrek exigitzen dituen neurriak mai gainean jarri. Eta gu guzti dugu hori ez dela nola baitere komeni jendeari esan nola baitere arduratxu izateko jendeak ez dakienean zer egin behar duen. Eta orduan gure ustez horrek nola ere neurri zuzentzaria behar ditu eta urgentziz gainera. Ikusten ari gara, gure alboan, Europan, herrialde ezberdinek neurriak hartzen ari dela. Portugalen neurriak hartzen ditu. Estatu Frantsesean adibidez, komendatu da jende nagusia kalera esateratzea. Terrazak isteko agindua eman dute Madriden. Eta ala, Belgikan ere, dena itxiko da, Italian egin den bezala, eroala, agindu dute beraien autoritateak. Beraz, esaten ari garena da, nola baitere, hemen badagoela lehentasun bat, eta lehentasuna da, virusaren propagazia gelitzea, eta horrek exigitzen du munduko osasun erakundeak esaten duen bezala, neurri sorrotzak eta azkarrak, eta horiek oraindik ez ditugu ikusten herri honetan, eta herri honetak, guk uste dugu ardura politikoagatik, hori egin behar dela, eta berrero diogu espiritu erekitzaile guztiarekin, kritikak egitekotan egingo ditugu, baina herri honek behar du. Aginte bat, esaten dion zeregin behar du, neurriak behar ditu eta neurri zorrotza behar ditu.